Arrasateko geografia eta biztanleak. Arrasate Euskal Herriko toki nabarmen bat da. Gipuzkoako lurralde historikoaren hego mendebaldean dago, Debagoiena eskualdean. Bere nortasuna markatzen duten mendiz eta haran estu eta sakonez inguratuta dago herria. Aipatzekoa da Besaide gune simbolikoa, han elkartzen baitira Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba. Aramaio eta Deba errekek sortzen dituzten haranek bat egiten dute Arrasaten. Bi errekak elkarturik jarraitzen dute 40 kilometrora dagoen Kantauri itsasoraino. Arrasatek 34,8 kilometro karratuko azalera du eta itsasmailatik 223 metrora dago. Itsasaldeko klima du, temperatura leunekin neguan zein udan. Klima horretan urtaroak ondo bereizita daude. Prezipitazioak ugari dira urte osoan. Eta horiek ingurune berde ikusgarria sortzen dute. Euskal Herrian kokaturik dagoen lekuagatik, Euskal Lurraldeen arteko oinarrizko ardatza da Arrasate. Euskal Herriko lurraldeen hiriburuak antzeko distantziara daude. Naiz eta gertukoena, 35 kilometrora dagoen Gasteiz izan. Aurretik aipatu bezala, Arrasate mendiz inguratuta dago. Eta guztien gainetik, udalaz nabarmentzen da. Herriko paisaiaren ikurra. Ez bakarrik 1117 metroko garaieragatik, bere eraginagatik eta simbologiagatik ere bai. Aipatzekoak diren beste mendi batzuk dira Murugain, 768 metrokoa eta Kurtze Txiki, 532 metrokoa. Gaur egun Arrasatek 22.000 biztanle baino gehiago du, eta biztanleen dentsitatea handia du, 714 biztanle kilometro kuadroko. 20. Mendearen lehen erdian, modu iraunkorrean hasi zen herria. Mendearen hasieran, 3.273 biztanle eta mende erdian, 10.000 baino gehiago. Dena den eta industrializazioak erakarri zuen immigrazioagatik, batez ere, urrengo 30 hamarkadetan biztanleen kopuruak nabarmen egin zuen gora, eta 1980an 26.000 biztanle izatera iritsi zen. Gaur egun, hainbat arrazoirengatik, biztanleen kopuruak behera egin du, naiz eta oraindik ere babeslekua izaten jarraitzen duen, batez ere, atzerritik datozenentzat.